Kaixo familia, ze moduz? Jarraitzen dugu beste rezetatxo batekin, bale? Hona kontan egingo dugu berba pizkat egoitartekoan inguruan, bale? Meriendarako egoitartekoan inguruan. Askotan horrekitzen dugulako zailtasun batzuk aukera osasuntxu eta ezberdinak tokatzeko, ez? Ogitarteko osasuntxu bat prestatzeko momentuan, garrantzitsuena kalitatezko ogi bat aukeratzea da, ez? Hor dago behar bada garrantzitsuena, gero zer sartzen dutzagun barruan, jungo gara ikusten. Ibarren badazkagu salmenta puntu desberdin asko, Ibarren egindako ogi zoragarrixak sartzen dira irin integralakin egindako, bale? Oso garrantzitsua da, bale? Aukeratzea. Irin integralakin egindako ogixak eta aldun neurrixan bertan egindakoak, ez? Orduan, aldaketa hori ez da egin zaila, ez? Ogi txuritik, ogi integralera pasatzeko pauso hori ez da egin zaila, eta osasunantzat benetan mesede nahiko potentia da, ez? Pauso garrantzitsua da. Beraz, kalitatezko ogi bat aukeratzen dugu, irin integralakin egindakoa, eta barruan sartzeko gaur hasiko gara prestatuko dugu olako txokolate edo txokolate eta urrekin egindako krematxo bat, ez? Prestau aldugu momentuan, edo prestau aldugu eta potetxo baten sartu aste osorako edo batzuetarako prestauta eukitzeko. Beharko ditugu bakarrik lau osagai. Bat izango da urren krema. Urren krema urrekin egin alda, makina bat, prozesadore bat edo, olako baldin badakazu etxian, edo bestera horrela erosi alda baita. Osagai bakarra urrak izan behar dira, bale? Niko ditugu, 3 koilarakada, neurtuta ditut hemen, urren krema, urrak. Urrak txikitu, krema egiten da. Hortarako behar da batidora nahiko potentia. Bestela, horrela gara izaltzen da, frigorifikoan gorde eta listo. Urren krema. Ipini ditugu. 3 datil, beratzen, edalontzi erdi olo edarixan, bale? Beratzen utzi ditugu eta gehitu egingo ditugu. 3 datilak. Eta ipiniko diogu kakao, 100% kakaoa, koilarakada handi bat, bale? Gero neurrixa, bakoitza probatzen da benean, botalko dio kakao gehiago, ur gehiago edo datil bat gehiago edo. Orain, ondo nastatuko dugu. Daukagun krema eginda, ipiniko dugu, potetxo baten, bai? Sobratzen zaigunari edo errezeta berdinakin, ikusten baduzue oneri edari vegetal, edari olo edari edo arroz edari gehiago botatzen baldin badiogu, egingo dugu olako txokolate batido bat, bai? Momentuan egin aldu. Daukagu txokolate batido bat, osaltzeko berotua dugu baita, eta hemen izango dugu ogitarteko egiteko txokolate krema, bai? Esan duguna. Garrantzitsuena ogitartekoetan, ogi apropos bat aukeratzi izango litzateke, bale? Irin osoakin, integralakin egindako ogitartekoa, ogi bat aukeratu, eta, olako krema bat, ideia polita izan da, osaltzeko. Edo meriendatzeko, bai? Esan dakoa. Ogi zoragarri bat, irin integralakin egindakoa, krema gozo bat, kakaoa, datilak, eta olo edarixa eta urrak dituena bakarrik, ez? Arrozuntxua, gozua, elikagai bat azken finean, elikagai bat. Moduan ikusi dugu eta elikagaiekin, umeak ez daukate zerbaitikan neurri eixa hartu dira, ez? Meriendarako beti fruta batekin batera, ideia proposa. Eta sobrau jakunakin, edari vegetal gehiago gehituz, olako batido, txokolate batido bat egin aldugu, merienda batentzat edo gozaltzeko, bale? Espero dugu gustukoa izatea, probau, ze benetan gozua da eta merezi dau. Orokorrean asko gustatzen jake.
Eta, bueno, hurrengo errezetan ikusten gara. Patxo bat.